Inor babesten ez duen ezkutu soziala, pobrezia garai hontan, eta horrekin batera, askatasun eta eskubideen gero eta urraketa nabarmenagoak tartean adierazpen askatasuna. Horra hor, garai ilun hauetan, gainen ditugun garai ilun hauetan, bizi ditugun errealitateak. Horren aurrean, fartxa horren guztiatik kanpo antolatzea da GKS-ek urtean 28ko manifestazioetan proposatzen duen. Hortaz eta askoz gehiago arituko gara gaur Burdinesian. Ongi etorriak Burdinesiaren beste programa batera. Gaurko programaren amaieran GKS-eko kide bat izango dugu, datorren urtarrilaren 28an, Bilbon eta Ebiñan egingo dituzten manifestazioen inguruan hitz egiteko. Baina hortan sartu baino lehen, hemen ditut nire maikideak, manifestazio horien testu inguruaz hitz egiteko orokorrean, ez? Bai askatasun galera eta baita miseria orokortuaren inguruan. Gaurko gaiak horiek izango ditugulako. Esan bezala horretarako, nirekin ditut Maian, Azkaretik hasita, Aitor Bizkarra, Aitorri. Arratsaldeon. Arazi Navarro. Bai, gabon bat. Eta egin erriz. Kaixo. Ongi etorri eta gabon guztiei. Honekin programa hasiko dugu, eta lehenengo gai gisa, adierazpen askatasuna izango dugu, askatasun horren murriztapena izan ere, eta horretarako Black Marfil raperoaren kasua egin hasiko gara. 2 urtetik gorako kartzela zigorra ezarri dio Black Marfil abeslariari Iruñeko auzitegi batek. Iazko abenduan epaitu zuten artista iruindarra bere kantuetako letrengatik. Kolektibo bati mehatxu egitea leporatu diote, polizia indarrei zuzendutako hainbat letra direla eta. 25 hilabeteko kartzela zigorraz gain bere YouTube kanala ixteko agindua eman du epaileak. Hor notizia, 2 urte eta hilabeteko kondenari zaio, gehiago eskatu duten akusazioan, mehatxu kolektiboaren delitu horregatik. Hemendik hasita, adierazpen askatasunaren inguruko eztabaidagatik hasita, Aitor, zerbait hasteko. Bai, adierazpen askatasunak askotariko neurgailuak izaten dituela badakigu eta marra gorriak ez direla beti berak izaten, adibidez badakigu, Espainiar estatuan adibidez, fasistek adierazpen askatasun erlatiboki handia eta nasaia daukatela, esaterako Isabel Peralta agertu daiteke atzaparra jasota dibizio urdinari gorazarre egiten, eta bestelako kritika politiko erradikalek eta jasarpen ondorioak izaten dituzte. Artegintzan ere, ezaguna dira Haselen eta Baltoniken kasuak, baina Black Marfilen kasuan esango nuke elementu erlatiboki berri bat dagoela. Izan ere, orain jasarpenaren objektu ez da hainbeste kritika politiko erradikal bat, orain pasada mezu undergrounda jasarpenaren objektu izatera. Badauka horrek korrelato bat artegintzatik kanpo ere, jasarpen politikotik jasarpen sozialerako jauzia ikusi izan dugu adibidez pandemia garaian, eta horrek ez du esan nahi jasarpen politikoa ez dagoenik eta ez denik areagotzen, baina nabarmena areagotzen da motibo zuzenki ez politikoegatik eratorritako jasarpena. Gero kontuan izan behar da bai, mezu undergroundaren barruan edo trapean eta drillan nagusi diren tematiken barruan zer den zigortzen dena, alegia. Badaude horrelako, ez dakit, proletalgoaren kultura espontaneoan esango dugu horrelako mezu autodestruktibo batzuk, matxetearekin albokoari emango diot, edo ez dakit zenbat molikilo mugitzen ditute dolarrean montatzeko, eta horiek ez dira zigortzen direnak, zigortzen dena da, ez kritika forman, baina behintzat pasio primario forman agertzen den poliziaren ganako gorroto bat, alegia, potentzialki politizagarria den pasio bat. Eta hori esanguratsua iruditzen zait. Eta joera orokorrekin ere zerikusia dauka. Alegia, ez dakit,
klase hartaineko gizartetan, horrela labur esan da, hiritar medioak etzeukan esango dugu poliziaren ganako bildurrik izateko motibo handirik gehiago zen, bera babestuko zuen figura bat. Eta aldiz, jazarpen poliziala, esango dugu, kontsentsutik kanpo, paktu sozialetik kanpo gelditzen zen jendearen kontrakoa zen. Historikoki Guardia Zibilaren objektua izan dira, hijituak eta anarkistak, edo Euskal Herrian badakigu nolako jazarpen politikoa egon den, eta gero marginalen kontrako, edo erabat marginalen kontrako jazarpena ere, baina pandemiatik aurrera adibidez nahiko joera nabarmena da, ez edozein, baina ia edozein izan daitekeela jazarpen polizialaren objektu, eta horrek artegintzan ere espresioa dauka, eta hori iruditzen zaite adierazgarria, ez? Ez dela zehazki Haselen kasuan eta Valtoniken kasuan gertatu den gauza bera gertatu Black Marfilekin. Zerbait egiteko nekiko? Bestela, ideia nagusia argi dago, adierazpen jakin batzuengatik zigorra ez dela elementu politiko bat lotuta, baizik eta orokorra gola, eta hau pandemia garaian, de hecho ere, ikusi den zerbait da, ez? Pandemia baino lehen edo pandemia ondoren ezberdina den zerbait da, mezu ezberdinekin, baina ja ez dela elementu puramente politiko bat zigortzen dena. Egia kasu hontan badela potentzialki politizagarria den elementu bat, hori ere azpimarratzeko iruditzen zait. Hori ere beti da eztabaidagarria noski, baina... Bueno, alde honen edo askatasunen murriztapenaren edo autoritarismo honen beste txamponarekin sartuko orain, hain zuen ere miseriarekin eta miseria horren aurrean hartzen diren neurriekin. Urte hasierarekin Espainiako estatuan bertan bera geratu da gasolinaren prezioari ezarritako beherapena. Ordutik 17% inguru igo dira prezioak. Horrekin batera ordea, ezkutu sozialeko beste neurri batzuk sartu ditu indarrean Espainiako gobernuak, ustez inflazioaren eragina leuntzeko. Zenbait muga jarri dizkie bidesarien edota alokairuen garestitzeari eta bezak kendu die oinarrizko hainbat elikagairi. Hainbat supermerkatu kate handi salatu ditu jada fakuak bezaren jaitsiera ez aplikatzeagatik. Esan bezala eta GKS-ek bere manifestazioen testuinguruan behin eta berriro esan duen bezala, pobrezia garaian eta miseria garaian loratzen da autoritarismoa eta askatasunen murriztapena, ez? Eta aurreko zatian askatasun murriztapena ditzen dugun bezala, orain pobrezia horta ditzen dugu, ez? Duela gutxi atera zen GKS-ek atera zuen bere sareetan galako laburpen moduko bat, gobernuaren ezkutu sozialak hartutako neurrien eta horrekin kontrajarrita alorroietan egon diren ondorioen edo dagoen egoeraren ingurukoa. Hortik helduta edo zer nolako egoera daukagu edo ze ondorio ez denak dira gobernuak hartzen den neurriak eta ze egoera daukagu. Bizka bat bai hasi dugula urtea, niri deigarria iruditu zitzaidan nola azaroan okerrezpanabil ja bisua moduan edo esan zuten segurazki gasolinaren deskontu hori kendu egingo zutela, eta nola jokatzen duten lehenengo esaten dute hori eta hortik hilabetera esan zuten bai kendu egingo dugu, baina lasai ze beza kenduko diegu oinarrizko produktuei, beste produktu batzuei beza jaitsiko diegu, hau da, pixka bat usten dute jendea deskontentuan egon dadin, gero esateko ona datorrena edo, eta jendeak esateko, horrela bada gaitz erdi, ez? Eta badirudi horrela ondamendi garai hauetan loreak oparitzera datozela bapatean, baina gero ikusten duzu benetan zer den. Nik bai esango nuke, uste dut testu ingurua, lehenik eta behin, ze testu ingurutan bultzatzen dituzte eskutu sozialeko neurri hauek burgesiaren ofentsiba testu inguru batean, non prezioen gorakada izugarria egoten ari den, langabezia, lanaren esplotaziorako forma berriak, etxegabetzeak eta horren ondoriozko proletarizazio prozesu handi bat, jendea aurrezkien desagerpena eta barrez. Eta burgesiaren ofentsiba hori askotan esaten dugun bezala, ez dela saldu nahi diguten bezala krisiaren albokalte bat edo ondorio bat, ez? Baizik eta krisiaren beraren edo
krisian bertan burgesiaren irabaziak mantentzeko estrategia bat dela. Eta askotan esaten dugun bezala, krisia bera dela kapital metaketaren dinamikari berezkoa zaion zerbait. Orduan da, nolabait, beraiek sortutako gaitzetik, beraiek salbatzeko egiten duten estrategia oso bat, ez? Izango litzateke burgesiaren ofentsiba hori, baina ondorioa edo kaltea langile klasearen bizitzetan eta soldatetan daukana, ez? Eta orduan neurri pakete hauek edo jokatzen duten funtzioa nolabait esango nuke dela nolabait ofentsiba testu inguru hori estaltzea, dagoen pobrezia hori moduren batean kudeatuz eta ogi apur batzuk banatuz. Eta finean dira, kontsumorako finantzazio bat estatuak ematen duena, gehiago zorpetzearen bidez, eta horrela, enpresen diruzarberak bermatuta egon daitezen, edo bere horretan geratu daitezen, ez? Edo azten jarraitu dezaten, ikusi dugun bezala, okerrez banabil, 121 hazkundea izan dute irabazioiak 2022an. Ez dakit igual neurri konkretuetan edo gehiago sartu gaitezke. Bai, orain arte ikusi dugu ekonomikoki ez duela inolako eraginik eta neurrien funtzio politikoari erreparatuko bagenio. Azken astean Podemosek beste neurri bat proposatu du datorren legealdian aurkezteko, hau kontuan izan behar du hauteskunden bueltan gertatzen ari dela. Eta bada errenta bermatuaren laguntza bera, ez? Zelan errenta honen bidez nahi den orain arte eta 2020an ezarri zen bizitzeko gutxieneko diru-sarrera horren oztopoak edo muga burokratikoiek jada identifikatuak ditugunak gainditzea, zelan errenta honen bidez nahi den inkluso aurreko diru laguntzaren bikoitza ordaindu edo, kontzesio ekonomiko bezala langile klaseari emon. Hor kokatzen da testuinguru edo sarrera txiki bat egitearen 700.000–400.000 euro bitarteko laguntza litzateke, eta agian testuinguru honetan hobekuntzarako aukerak ematen dizkigun proposamen eta promesa hau ilusioz argenezakez, apur bat garaztik aipatu denaren arira, baina zenbakietara joko bagenu ikusiko genukena da, adibidez, jada bizitzeko gutxieneko diru-sarrera hori ez dela heldu, ez da lehenengo urtean bete beharko luken helburu horretara, ez? 2020an ezarri zuten neurri hau 2,5 milioi inguruko irizmena eduki zezaken neurriak, ez du ez da 175ko bermea izan, 2 urte hauetan zehar. Eta hor ahalko litzateke gehitu baita 2021an egindako tramitazio horiek orain ari direla heltzen urte beteren ostean, ez? Orduan, neurtu nahiko bagenu neurri hauen irizmena termino positiboetan, bada erraminta bat dela sozialdemokraziaren programa politikoaren zabalpen hori eta onarpen hori lortzeko edo. Bai, nik igual ja ondorio bezala argi eta garbi ikusten dela neurri hauek edo eskutu sozialeko neurri hauek gobernuaren propaganda hutserako zerbait direla, kontuak egin ezkero bezaren jaitsierak zenbateko eragina duen, igual pertsona bakoitzari hilabetean 4 euroren inguruan ari gara, niri, burla egiteko modu bat ere iruditzen zait egiten ari direna, eta hori gobernuaren propagandarako neurriak direla, eta nolabait, miseria handiko garai hauetan, proletargoa hartzen diren neurri horiekin konformatu dadin, edo horrelako kontentziorako funtzio bat betetzen dutela, jada zalantzagarria iruditzen zaidana, ea betetzen duten, ze oso agerian geratzen ari da benetan daukaten eragin eza, ez? Eta, esaten dute eskutu soziala edo eskudo sozial bezala saltzen digute, eta nik amaitzeko esango nukena da, erasotzen gaituzten berdinak baldin badauzkagu eskudo bat eskaintzen, gutxienez zalantzagarria badela, guzti horren atzean zer dagoen behintzat, ez dakit. Bai, eta gainera
eskutu sozialeko neurri guzti horien ifrentzuan ere badago beste afera bat, kontsumoari dagokiona. Ez dakit, aipatu izan dugu lehenago nola masa kontsumoko gizarte batetik, horrelako kontsumo polarizatua oinarri izango duen gizarte eredu batera aldatzen ari garela, eta aste honetan bertan ikusi ditut nik berri batzuk, nola Espainiar estatuan da Hego Euskal Herrian, ez dakit familien ehuneko zenbatek ezin dion kontsumoari aurre egin soldata zuzenarekin bakarrik, eta ja aurrezkietatik ari diren tiraka, eta horren ondorengo urratsa zorpetzea izango da, eta kontestu guzti hortan ari dira, ez da txantxa bat, ari dira intsektuak jaki bezala komertzializatzea legeztatzen, Alemanian ari dira pentsatzen zaborretatik janaria ateratzea legeztatzea, eta horrelako gauza batzuk. Kontsumoaren polarizazioarekin gain zuzen horri egin nahi zaio referentzia, egongo dela luxuzko kontsumo eredu bat, mugikortasuna territorioan eta luxuzko kontsumoa, eta proletargo zabal batentzat mugikortasunik eza territorioan, eta jateko kakalardoak, mantxisaltoak eta zaborra. Broma gutxi. Horra ezkutu sozialak propaganda elektoralerako bai, baina jendea babesteko asko balio ez badu. Geratzen den alternatiba bakarra, GKS bera esaten ari den moduan, hortik kanpo edo fartxa horretatik kanpo esaten duen bezala antolatzea izango litzake. Horretarako dituzte urtarrila amaieran, hasieran esan dugun bezala manifestazioak, eta hortaz aritu gara haiekin hitz egiten. Iazko urtarrilaren 29an milaka gazte atera zen kalera Bilbon eta Iruñean gazte koordinadora sozialistak deituta burgesiaren diktaduraren kontra. Aurten ere mobilizazio deialdia egin du GKSek urte hasierarako. Urtarrilaren 28an enpresarien eta agintarien erasoaldiaren aurka mobilizatuko da Iruñean eta Bilbon. Eta borrokara batzeko deia egin die GKSek gaztelagilei. Hitzordurako astebeteren faltan gazte koordinadora sozialistako Naroa Aranbururekin elkartu gara. Naroa Aranburu, GKSeko kidea, ongi etorri eta eskerrik asko hemen Bordinesien egotegatik. Eskerrik asko zuei. Urtarrileko 28ko manifestazioen inguruan hitz egitera gatoz gaur. GKS ahalegin handia egin du manifestazio hauek zabaltzeko, kaleetan, jendearekin egiten, eskurriak banatzen, baita propagandarekin, inkluso estadioetan ikusi dira 28 Bilboraren deialdiak. Zergatik egin da horrelako ahalegina, zergatik ditzen dira manifestazio hauek, zein da haien helburua, testuinguratu pixka bat manifestazio hauek. Guk ikusten dugu gaur egungo egoera hontan nolabait mobilizazio gauzpotzeko testuinguru bat edo daula, batetik langileon ezintasun ekonomikoa areagotzen nahi dalako, geroz eta zailtasun ekonomiko gehiago dauzke, gure bizi baldintzak horrek gainbera baten jartzen ditu, eta adibide asko ikus ditzazkeu nola alokairun prezioak etengabe igotzen nahi dien, erregaien preziok, elikagaienak eta abarrez. Eta bestetik ikusten dugu baita politikari profesionalan testuinguru hori ere nolabait kritikoa dela. Batetik ezintasun badutelako egoera honi erantzuteko, eta bestetik borondate ez bat ere badutelako. Horrek inplikatzen dolako egoera honi erantzutek eta benetako soluzio erreala planteatzek nolabait ekartzen dielako baita ere enpresari eta enpresarin irabazi eta enpresari monopolio horri aurre egitea. Lehenengo, zaintzutu bai enpresariak eta bai politikariak, lehenengo enpresariekin hasiko gara, ze manifestazioa ditzean, denbora guztien hitz egiten duzue enpresarien ofentsibaren inguruan, ez? Soldata jaitsi direla, jende aukerrago bizi direla, aipatu duzuna. Zergatik hitz egiten duzue ofentsiba honetaz, edo nolakoa da ofentsiba hau? Ikusten dugu krisi testuinguru hontan nolabait hartzen nahi diela enpresari handik eta neurri autoritario batzuk, etengabe gure soldatak sakeatzen nahi diela, aurretik aipautako adibide garbi horiekin ikus ditzakeunak, eta argie da baita krisi testuinguru honek guzti hori ez digula berdin eragiten. Ikusten dugu alde batetik enpresan irabazik etengabe goraka dijostela, adibide batzuk jartzearen 2022 urten Iberdrolak 3.000 milioi euroko irabazik izan ditu,
Espainiko bankuk ere 10.000 milioi eurotik gorako irabazik izan dituzte eta urte historiko izan da eaientzat, baino beste alde batetik guretzat ere urte historiko izan da, baino kontrako norantzan. Geroz eta zailtasun gehiago dauzkeu eguneroko erantzuteko eta ikusten dugu enpresari guzti hauek gure kontua negozio egiten nahi diela eta nolabait esatearren gure pobretzen erantzule diela. Haien interesgarriago da bigarren elementu hori testuinguratzea hor, zuk aipatu duzun enpresarien aberastea, jendean eta pobreagoa dela, hori guztia, bi begi dituen edo nork ikus dezake, are gehiago, kritikatzen duzuen politikari profesional egitako askok, aipatzen duten, enpresariak gero eta aberatsagoa direla, eta horien aurka egin behar dela, eta zerga handiago jarri behar direla, edo neurri batzuk proposatzen duz, zergatik ez dezue adibidez gobernua egizten diren, edo kasu honetan gobernuan dauden politikari horien planteamenduaren alde egiten, edo zergatik kritikatzen duzue politikari horiek? Politikarik ere langileen pobretzen erantzule bezala identifikatzea ditugu, gehien bat bankari eta enpresari handik langilerin kontra abiarazita daukien ofentsibe edo erasoaldi honen gestore edo kudeatzaile lanak egiten dituztelako, ezintasun badauketelako batetik Europar Batasunen eta kapital internazionala menpeko sujetu dielako eta bestetik borondatez bat ere badute hilabetero estatutik subentzio jasotzen dituztenan bitartez euren soldatak ordaintzen dituztelako, azpiegitura eta sedek kubritzen dituztelako, orduan bi puntu horietatik ikusten dugu baita ezintasun da borondate ez bat daula eta bestetik orduan pobretze honen erantzule ere badiela. Orduan politikari horiek oraintxe bertan proposatzen duten alternatibarekin ere aurka edo kritika izango duzu, esan nahi dut oraintxe bertan ezkertiarra den gobernu bat daukagu, ez? Eta horien proposamena da, enpresaria handi horiei, aberasten diren enpresaria handi horiei, zergan jartzea eta horrekin eskutu sozial hori edo finantzatzea, ez dakit etxegabetzeekin, eta horrelako neurriak hartzen dira, bintzat ez dute neurriak hartzen ari dira momentu guztietan. Ze arazo dago horrekin edo zegatik ezekin apustu gobernu ezkertiar horiek mantentzearen alde? Bai, beraien buruei inoizko gobernu aurrerako hitzat edo saltzen digute, baina ikusi besteik ez dago, esan dezun erretorika hortatik gero benetan egiten dutenea ze salto daun. Ikusi ditugu gobernu aurrerako jau nolabait enpresarin interesetako neurri batzuk aplikatzen hasi dela eta beste alde batetik langilontzako ogi apurri besteik ez dauzkela. Ikusi dugu adibide batzuk jartzearren nola alokairu 2% igoera tope bat edo muga bat jarri dion azkeneko urte hauetan 40% azidanen alokairun prezioa. Orduan, benetan ikusten da ez daukela inungo borondatek eta bestetik egiten dituzten aldaketa eta neurri txiki horiek gure bizitzatan eragin oso txiki daukela eta errealitatek eskatzen dituen erantzunetara ez dela gertuatzen. Jende gehienak soluzio ontara edo gobernu ezkertiar baten bila jotzen du realista egiten zaion planteamendua delako. Ze hori ez bada soluzioa edo no erregondare gobernuan gauza okerrera baldin badoaz, ikusten ari garen bezala, esan duzun bezala, zein da orduan zuen proposamena, zein da horri aurre egiteko neurri? Batetik esatea baita, gobernu honek edo Espainiako estatu gobernu aurrerako honek nolabait egoera honen irten bidea enpresarekin indako paktu nazional baten bidetik edo bideratzen dola eta gu horrekiko kontrakotasunen edo kokatzen gea. Batetik ikusten deulako enpresarin interesak eta langilerinak ezin diela uztartu eta paktu horietan galtzeko guzti dauzkeula eta ez dela benetan irten bide bat. Guk horren kontra edo beste posiziotik garrantzitsua ikusten dugu langilerie independenteki eta enpresari eta politikon fartxa hortatik kanpo antolau eta mobilizatzea, benetan langileen interesak ardaztutako programa bat gorpuztea eta horren baitako antolakuntza propio independente hori pixkanaka sendotzen eta edatzen jutea. Mobilizazio horien inguruan galduko dizut, ze hori da azkenean testu ingurua, ez? GKSek urte osoan egiten duen lana, baina justo orain mobilizazio garrantzitsu horietaz ari da. Jende askoren sintzatzea izan daiteke, esan dizun guztiarekin ados egon arren, ez dutela ez gogorik, ez disposiziorik, Bilboraino ez Iruñaraino juteko,
azkenean manifestazio batek zertarako balio duen argi ikusten ez dutelako. Osea, enpresari horiek oso handia dira, oso boteretsuak, diru asko daukate, eta jendeak ez du argi ikusten, askok ez dute argi ikusten, ze lotura dagoen manifestazio baten eta hoiei aurre egitearen artean. Langile klasen independentzi politiko eskuratzeko bide hori nolabait prozesua da. Kontu neuki behar dugu eguneroko lanaz gain mobilizazio ere beste pausua dela. Bestetik ere komunikabideetatik kanpo eta nolabait politikari profesional horietik kanpo antolatzen gean alternatiba guzti horiek ere nolabait itzalpen edo invisibilizatutako egoera baten gare, eta garrantzitsua iruditzen zaigu langileon programa politikoa kalera atera eta milaka pertsonak hori babesteko mobilizazio handi eta serio batzuk itea. Argi dago esan dezun bezala, jende batek oraindik ere mobilizazio batekin ezer aldauko ez dan ideia hori edo badaukela, eta argi dau egun batetik bestea, egunetik gauea ez dela egoera goitik bera aldatuko, baino garrantzitsua iruditzen zaigu esan bezala alternatiba bat egon badagoela eraukustea, nolabait pixkanaka egoera gainditzako biden, borrokako grine eta ilusioa piztea, eta urtarrilen 28ko manifestazioak bide horretan beste pauso badie, eta enpresari eta politikarin fartxa horrekiko aurkakotasun bat adierazteko egun bat izango da urtarrilen 28 bai Iruñan eta bai Bilbon egingo ditugun manifestazio bidez. Argi geratu da dena orduan, Naroa, eskerrik asko gurean egotegatik, eta ikusentzulego daukinez, urtarrilen 28an Bilbon eta Iruñean ikusiko dugu elkar.